Kaixo, gaur datuak babesteko printzipioak gaiaren bigarren zatia ikusiko dugu. Aurreko bideoan, lehen zatian, zilegitasunaren, gardentasunaren, helburua mugatzearen eta leialtasunaren printzipioei buruz hitz egin genuen. Honako honetan hauek aipatuko ditugu. Datuen minimizazioa, zehaztasuna, kontserbazio epea mugatzea, osotasuna eta konfidentzialtasuna eta erantzukizun proaktiboa. Jarraituko dugu? Datuen minimizazioa. Datu pertsonalak egokiak, bidezkoak eta behar denera mugatuak izan behar dira, horiek tratatzeko helburuei dagokienez. Garrantzitsua da printzipio hau une oro kontuan hartzea, baita tratamenduaren diseinu fasean ere. Ikus ditzagun adibide batzuk. Pertsona bat baja medikoan dagoenean, enplegatzaileak ez du zertan ezagutu baja eragin duen gaixotasuna. Ikastetxe bateko matrikulan, ez da zertan jaso gurasoen jaioteguna. Laguntza jakin batzuk eskuratu alizateko nahikoa bada interesdunak desgaitasuna duela jakitea, ez da eskatuko ez desgaitasunaren maila, ez desgaitasun mota adieraztea. Laburbilduz, ahalik eta datu gutxien eskatu behar dira, ezinbestekoak direnak soilik. Zehaztasuna. Datu pertsonalak zehatzak eta eguneratuak izan behar dira. Ez badira hala, arduradunak kendu edo zuzendu egin beharko ditu, detektatzen duenean edo interesdunak eskatuta. Adibidez, deituren urrenkera aldatuz gero, datuak eguneratu egin beharko dira, gertaeraren berri izan bezain laster. Kontserbazio epea mugatzea. Datu pertsonalak soilik gorde behar dira tratamenduaren helburuetarako edo, ala badagokio, legezko bete beharrak betetzeko behar den denboran. Arduradunak ezarri behar ditu datuak ezabatzeko epeak zehazteko irizpideak. Adibidez, bideo zaintza grabazioak gehienez hilabeteko epean ezabatuko dira, delituak egin direla frogatzeko beharrezkoak direnean izan ezik. Osotasuna eta konfidentzialtasuna. Funtsezkoa da, datu pertsonalen segurtasuna bermatzea balizko galeren, legez kontrako tratamenduen, suntxipenen edo ustekabeko kalteen aurrean. Horretarako, arduradunak beharrezko neurri teknikoak eta antolakuntzakoak hartu behar ditu. Adibidez, neurri tekniko bat antibirus bat ezartzea da, eta antolaketa neurri bat pasahitz seguruak ezartzeko protokoloa definitzea. Administrazio publikoaren kasuan, neurri horiek segurtasunaren eskema nazionala izenekoan jasotzen dira. Erantzukizun proaktiboa. Erakunde guztiek bermatu behar dute egiten dituzten tratamenduek datuak babesteko araudia betetzen dutela. Gainera, hori egiaztatzeko modua izan behar dute. Erreklamazio baten kasuan, adibidez, kontrol agintaritzari beharrezko azalpenak emateko gai izan beharko dugu. Ideia nagusiak. Bukatzeko, ikasitako guztia errepasatuko dugu. Datuak minimizatzea. Ezinbesteko datuak biltzeaz ari gara. Zehaztasun printzipioa honela laburbiltzen da. Datu okerrak, osatu gabeak edo eguneratu gabeak zuzendu edo ezabatzen direla bermatzea. Kontserbazio epea mugatzearen kasuan, funtsezkoena da datu pertsonalak behar den denboran bakarrik gordetzea. Osotasunari eta konfidentzialtasunari dagokienez, datuen segurtasuna bermatzeko neurriak hartu behar dira. Eta, azkenik, erantzukizun proaktiboaren printzipioa datuak babesteko araudiaren betebeharrak betetzean eta hori egiaztatu ahal izatean oinarritzen da. Espero dugu eman dizugun informazio hau argia izatea eta egunerokotasunean erabiltzea. Mila esker. Eta gogoan izan, datu baten atzean, zu bezalako pertsona bat dago.